Liburu batek gure bizitzan edo gutako askoren bizitzan duen garrantzia, ezta? Orain dela gutxi Rozek esan du ez duela gehiago idatziko, ez? Bueno, niretzat notizia hori oso txarra da, ezta? Edo jakitea, bizitzaren mugatasuna ulertzeko ez da gauza asko behar, ez da berea ulertzen du hori zoritxarrez. Niretzat adierazleetako bat da idazle baten lan guztia bukatzen ditudanean, Fritzen kasuan, nahi nuke Fritzen lan berri bat irakurri, ez. Eta nire bizitzan pertsona hori, nahiz eta ez nuen ezagutu, importanteago da egunero nire etxepean gurtzatzen ditudan pertsona asko baino, ez. Dudarik gabe, ez. Egunero ikusten ditut nire auzoan bizi direnak, nire etxepean bizi direnak eta egunon arratsaldean esaten didanak, eta nire bizitza aztarna gutxiago utzita joango direnak Max Frisch baino bat esateatik, ezta. Ni gizon horrekin asko esan dit, asko eman dit, eta nik estimo handian daukat, ez. Eta hori adirazi nahi dut, ez. Besterik ez bada ere mintzagai ematen digu, ez? Denok, trenean topazen baldin baduzu norbait zuk irakurri duzun zerbait irakurtzen, ez? Haze bidea zerbaitetan sartzeko, ez da? Eta ez justu baituten ere, hori den bezala eguraldia, edo ez badirudi ostiralean aldatuko dela, iragarri dute, hortik ez gera asko, itzalea da hori gainditzea. Baina montan irakurri badezu, sartzezea izen bidea ematen dizu, maitasuna, seriotzaz, biziaz hitz egiteko, ez beste karatak. Eta hori izan daiteke literaturaren funtzioetako bat, baina nola izatuna, aspergarria, nekosoa, komplikatua dala batzuetan euskalduna izatea eta hotzetatik etortzea, ez da pisua, nekea, askotan. Eta batek nahiko luke askotan, ez da inongoa izatea, ez da dana zaidu komplikatua. Hau izango da, Europan, burua estaltzeko txano gutxien erabiltzen den lurraldea, ez da. Hemen ikusten dira burusoilak, kriston zerakin, zamarra, abrego, beroki edo zakin, eta burusoi negu gorria, ez hori ez da beste inoen ikusten. Izan ere burutik galtzen den dugu berotasunaren eguneko irogei edo, ez? Zakurra muturretik galtzen duen bezala. Zakurrak ez du estaltzen bustana, zudura usteltzen du zerean. Guk ez. Eta zati komplikatu dalako burua estaltzea, ez? Eta beti izan da, ez, gare batean ere bai, sombrero dunak, txapeldunak, sombrero duna, txapelduna, txapel urdina, beltza, tarara, gorria, jode, txapel bat erostea komplikatu, dala, ez? Usten, ariraz eta horrela, ez? Eta hori da euskaldun izatea, ez? Eta egia da gainera, eta batzu jartzen bai dute kaputxaren buruan, ez? Zerbait adierazteko. Eta beste batzu dira, zera politiko batekoak gero eta gehiago erabiltzen dutenak leku itxietan, ez? Euskaldun ondo ezi bat esekula egin ez duena, ez da? Elizan eta udal txapelak kendu txezan, ez da? Bueno, orain ez da kentzen. Zergatik simbolo bezala eramaten dutelako txapela, ez da? Eta gizon askoren galdera hilartekoa hori da, ez zer da emakumea. Nola da emakumea maitasuna. Eta bestea da, zer da maitasuna, ez? Batek ezaki bizi izan duena maitasuna da naga ez. Ez da, termometro horik. Infekzioa dirazten da bezala, neurtzen da bezala, bai hori maitasuna zantzatik eman du 80 gora, ez? Batek sinistu dezake, izan da. Eta nik uste urteen aurrera zalantza hori bizi izan ote dut nik maitasunen esperientzia
gogorragoa zaiola emakumeari gizonari, baina gizonezkoek oraindik ere ez dugula gure buruari kezka hori planteatzen, ezta? Bizi dugula hori edo gabe, ez dalako ez da soletan, eta emakume batzuk uste dut bizitza bukaeran gehiago egiten diotela bere buruari galdera hori. Euskarari dagokionean ikuste dut iritsi garela dudarik gabe maila batera, ezta? Maila hontara iritsi gara, ez da gutxi, orain dela 40 urte ez da amesterik ere onera iritsiko ginenik, ezta? Baina bidea zaila izan da, eta ez dakit hemendik aurrera egiteko zein bide dudarik gabe zerbait berri asmatu behar dugu, ezta? Urte batzuk izan ziren, euskara erakargarria egitea zen lana, eta egia da, onartu dugu gauza bat zaila zirudiena, eta da, konbentzitzea guraso erladunek B eredu esatu zailo, B ereduan eskolatzeko umeak, ez da gutxi. Edozein momentuetan etorri daiteke desertzioa, ezta? Euskaldunok, euskal herritarrok edo euskal hiritarrok geuk euskara erabiltzen ez dugularik eskatu diez, badaukagu eskubiderik perutar bati eskatzeko bere umea, hizkuntza 2 milioi ez da milioi erdi iztun dituen hizkuntza batean zaiteko. Ni uste dut oso arazo larriak dutagula, uste dut bide berriak asmatu bat ditugu. Eta literatura arloan lehen esan dudana, edo telebizitan eta ez dut uste euskeraz zentzurik baduen produktu komertzialak kakotxoak esaten da bezala egiteko. Eta froga da, liburu itzuliak adibidez euskaraz ez direla irakurtzen, horretarako erdarak erabiltzen ditugu. Denotako erdara, normalean errez eta ondo eta literatura unibertsal guztia daukagu gaztelerara edo bestatekoen kasuen frantsesera itzulita. Eta ez dut esaten itzuli ez behar ezanik, baina orain nahi izatea euskal irakurleak bere itzulpenak irakurtzeko hizkuntza euskara izatea epera aurreaz zaila. Hori batzuen esku dagoena da, baina nik uste dut gehiago dela euskaraz gauza bereziak egitea. Gehiago inbertituz. Telebista batean, nik uste dut orduko produkzioa gazteleraz ekiz bada euskaraz izan behar duela 2 aldiz gehiago, 3 aldiz gehiago. Eta behar bada, ordu gutxiagoken konformatu beharko dira, baina benetan produktu bereziak eta kalitatezkoak egiteko. Horri itzateken eragoztua. Uste dut erabat alderantzizkoa ez ote dagoen modan, ez dakit. Batzuk, dira esaten, aurrera bidean edo garabidean edo garapenean edo komeni ditzatekeela urte batzuk atzera partea. Hobeto biziko ginatekeela duela 15 urte edo 20 urteko maila ekonomikoarekin, ezta? Eta ni ere hortan nago, iruditzen zait behar bada komeni zaigula pauso batzuk atzera ematea hobeto finkatzeko, ezta? Euskararen eremu batzuk irabazteko euskararentzat galdu ditugunak, ez? Lehen adibidez taberna genuen, eliza genuen, ezta?
unibertsitatea irabazi dugu, baina ez erabat. Asko zabaldu bera, eta ez dakit hainbeste zabaltzeko indarri bat dugun. Nik ez dakit zer egin behar dugun, baina bai bide berriak asmatu behar ditugula. Eta adibidez, profesional zaletu edo bolondrez lanak uztartu adibidez. Ez lehen dana zan bolondreza, dana zan voluntarioa. Esango nuke gehiago divertitzen ginela, jendeak normalean garai beltzaietaz zein bera tristean itzen dugu, ni asko divertitu nintzen. Hainbat gauza egiten, egiten genuen irratia inorketuelako egiten, nik beti dana egiten nuen beste inorketuelako egiten. Antzerke egiten genuen, orain pentsatzen bat aktor eta orduan teoria genuen, Euskalduna nola oso lotxatia ginen, inoretzat da usartzen teatroa egiten, eta ni oso lotxatia naiz eta horretik egiten duen teatroa. Eta, bueno, herri biltze ginen, ez zegoenean subentziorik, inorez zen gurti pasatzen profesionalizaterik, eta badakit horrela ez nitekela aurrera asko egin, ezta? Baina, iruditzen zait, hobeto zaindu behar ditugula bihuak, ez benetako profesionalak izateko, ez profesionala dena benetako profesionala izan dira, profesional bate behar duen bezala irabaziz eta produzitut, eta bolondrezak, bolondrez bezala, ez bakoitzak, gauza bera zerbitzu sozialetan. Nik uste dut, gidea egin degula, dana udaletxeak, estatuak, edo gobernuen eskuan balego ezela, edo denok sentitze gera lagunduak izateko eskubidearekin, idazero hori lagundu inbertzaigu, eta gero errealitatea onartu, antolatzen dira hitzaldiak, ez da izergatik antolatzen dira, zer gero etortze datzu arduraduna eta esatiztu hogei besterik ez dira etorri, normal, hogei, eta gaina, hori da gure, hori da gure errealitatea, beti gaude liburuak, ez dakit zenbat martuten esatuko zidan, baina nik uste dute arrazoizkoa dena, baina askoz gehiago, editoreak, profesionalak dira, negozioa ere bada batzuentzat, eta bi edo burutu ditut behintzat, zeratea da beste hau zera, burutu ditut eta beste batez. Gelditu naiz, irurogei horri edo, eta makina gelditu zait, ez zijoan inora ere, ez da. Nik beti izan ditut probaren bat egin, idatzi horriak, nola, ze agire edo, ze itxura hartzen zuen edo proba egieko, baina beti eukide novela buruan eta eskema oso ondo burututa idazten hasi baino lehen. Hor oso... Eta estruktura oso importantea bai da niretzat. Eta gehien gustatzen zaidana. Horregatik behar bada konplexiotasun, horren zaletasuna ere, berez, lehendabiziko novelan egunerazten delako nire bi ahots daude, 100 metron ere itaunketa eta bestea, eta 100 metro bera novela baten partea zen, gertatu zitzaidan ez dala eman beste parteak egiteko edo utzi egin nuen, eta erabaki nuen parte hori bakarrik ateratzea, 100 metro, baina 100 metro gehiago zen.